moduz, ongi etorria Osaora, bidaia musikala egingo dugu, Urrutiko uretara Agus Barandiaran, arratsaldeon. Arratsaldeon, ondo. Bueno, eskuartian daukadan disko liburu berezi hau. Bai, politxe geratu da, Ederra. Oindala aste honetan ikusi duia fabrikata, eta benetan be kostaiaku egitea, zeganera, bakixu, egoera honetan, bai kartoi, bai papera dana eskasia dau, alan da guzti zelduiaku, aurkezpenerako heldu zan, eta hementxe dau, Aitamari laguntzeko proiektu solidarioa. Bortxe, Korrontzi eta Aitamari bat eginda, Izaskun arratsaldeon. Arratsaldeon. Bueno, ze era ederra be bai, Urrutiko uretara bidaiatuta musikarekin, azkenien egiten zaudetena azken urtietan, publiko zabalari elerazteko bai, ezta? Bai, esan bakarrik ez musika, ez? Nik uste dute naztoela musika irudiak eta hitzak be bai, ez? Eta benetan unkigarria eta polita lana, bai. Aitamari, azken urtietan entzuten gabiltz, Izaskun basabiltzaten, Mediterraneoan, salbamendu humanitarioko ontzia, gainera, ze historia ederra daukan ontziak izenetik hasita. Hori da ez, gure Jose Mari Arrantzale eta Marinelai, bere omenez jarri zan itzena, ez Aitamari untziari. Eta, hor gabiz gogorrak izan erren hasierak, Mediterraneo lanean, eta, zoritxarrez esan behar dugu, baina hor jarraituko urren gurtien be bai. Fusio asko egongo da diskuen, Agus? Bai, fusio asko dago, ez? Hasierako ideia hori izan zen, ez? Euskal Herritik Aitamari izango baina bezala, holako bidai musikal bat ja, peninsula guztia buelta ematea, eta orduan egiten ditugu geldiguneak Galizian, Portugalen, Kanarietan, Saharan egiten dugu, Italian ere bai, eta musikari guzti horiekin funditu nola bai gure musika, eta disko honetan bidai musikal hori proposatzen dugu, ez? Eta liburuaren bidez ere bai, azkenean Aritza Bergara, hori da idazlea, berak egin duena da, pixkat kuaderno de bitakora, alako zerbait diario bat egin du nolakoa den erreskate bat kontatzen dela bertan, bai euskeraz, bai gazteleraz badago liburuan, eta gero bukatzeko izango litzateke argazkiak, hori da hirugarren hanka, ez? Alde batetik audioa, hitza eta argazkiak, eta argazkiak dira Alfonso Nogorenak, oso ederrak, ederrak eta gogorrak, argazki politxeia, baina era berean oso gogorrak, eta Alfonso Nogo joan zan Aitamariren azkenengo erreskate horretan urrian, eta pixka liburuan kontatzen dana da azkenengo erreskate horretan 105 pertsona salbatu zituztenean Aitamarikoek bertan gertatutakoak, ez? Politxe ederra, baina gogorra. Agus esaten da bilena, egiten duzuen lana. Bai, egiten gauen lana eta ikusten gauen egoera. Bai, ez, lana baino gehiago eta askotan esaten zuen lana beraiek diez benetan, ez dakit ez, txapeldun batzuk ateratzen dizen modure itxasonara zela ateratzen dizen aurrez bizitako historiak eta guzti hori ez. Orduen, gogortasun hori ikusteko beste modu bat da, Agusen idea itzela izen da, gaina bera oso hurbil egonda, eskifaiakin egonda bertan, bizi zen dago egoera, zaila ez, ez da bakarrik zaila egoera erreskate lanak itxasuan, baizik eta aurrez bizidan guztia, eta hori berak lehenengo pertsonan bizial izen dau, eta uste dut dala zerbait horbebai ikusiko zuena zeuek. Zergaitik Aitamari, Agus? Azkenean ideia sortu zan, Eta lehenengoko bidar, Korrontzik proiektu batekin. Guk urtero zerbait solidarioa egiten dugu, posgarren urtea da, uste dute proiekturen bat solidario egiten dugula, baina hau akaso da potoloena egin duguna, eta aurten sortu zen ideia, ustailean, beraiek antolatu zuten kontzertu solidario bat, Vitoria Eugenian, bertan hainbat eta hainbat artista egon zian jotzen, gu ere tartean izan ginean, eta bertan, ez dakit, alako bombilla bat piztu zen buruan, eta esan nuen, polita litzateke bidei musikal hori egitea, ez? Eta Korrontzik, suertez zerbait badauka, da lagun piloa, mundu mailan musikari pilo bat ezagutu ditugu, eta musikari horiek deitu eta momentuan baiezkoa eman. Eta baiezkoa eman zutenean, orduan proposatu nien ideia, ez? Nola baina nahi nuen, ea pixkat sonde hori egitea, ea ze esaten zuten musikari horiek, ez? Eta orduan, hor daude artista itzelak, Luarna Lubre Galiziatik, Luis Peixoto Kristolako mandolin jolea Portugalekoa, Celina da Piedade akordeonista ere Portugalekoa, Saharatik Aziz Abrain, bera hotxarekin ere badago, timplea jotzen duen Kanariasekoa da, bera Altai Paez, pilo bat eta pila musikari daude, denak lagunak, eta denak enteratu zirenean proiektu honetaz, denak aportazioa egin dute, eta dena doan izan da, bereek egin dute nolabait berei laguntzeko. Azkenean, karo, guk ideia dugu, baina gero jendeak konbentzitu behar duzu, eta ez dugu konbentzitu inor, denak sartu dira. Proiektuan denak sartuta, zelan lagundu aldu, eskuratzen duenak disko liburua, eskuratzen den dirua proiektu honekin Aitamarira bideratuko dalako. Bai, hori da.
Durango kasokan egongo da salgai, bertan estreinu egiten dugu, bertan egongo da lehen da biziz salgai edo, eta etekin guztia beregintzako dira, ez? Ze berein merezi dute, lehen esatezun barkuan egon za, eta bai, barkuan egon nintzen, eta ikusi nuena zan, jende piloa zegoela han lanean, eta gainera ez eukatela baimenik eta itsasoan sartzeko, beraien erreskateak egiteko, eta han itxaroten eta egunak eta asteak, eta gogorra da benetan, eta ni joan nintzenean bertara, ez dakit, nola baite, beraiek gehiago eman ziaten, beraiek hartu ziaten eskuzabalik eta dana ematen eta argazkiak ateatzeko, ez dakiz egiteko, jateko zerbait nahi duzu, oso eskuzabalak izan zian, eta azkenean nik eman baino beraiek eman ziaten niri, ez? Eta azkenean kristolako jendea da handagoena, gainera bat ezagutzen nuen, gainera medikua ezagutzen nuen, gurekin kontzertu batean nik ez nekien ezer, bertan eta aiba, zuk segiten duzu hemen, da medikua, Iruñako medikua Iñaki gurekin kantatu zuen baten, eta benetan be, kristolako giroa daukate eta kristolako meritua. Agus esaten zabiltz, musikariak, penintxula Iberia rosotik bidai eginda Mediterraneora, musikak zelan batzen gaituen, zelan bardintzen gaituen, hemen kategoria ezberdinetako gizakei buruz berbetan gabiltzela emoten dagoelako, ezta? Bai, nik aurreko merakin hitz egiten hauen eta esaten hauen, ez, amets bat izango litzake berak eta bere musikak eta berakin batera diska guztien dauzen pertsona guztionek bidaiatu ahal izen dauen moduen eta bidaiatuko dauena, ez, nik uste dut asko bidaiatuko dauela abesti guzti horrek, ea guk erreskatatzen zagauen asko eta Libian dauden asko eta beste zeinbat bere herrialdetan aukera hori daukaten, ez, halako askatasunez bidaiatzeko. Nik uste dut hori zein leikela lortu algauen garrantzitsuena, ez. Eta aportazio ekonomikoaz aparte nik uste bestela oso garrantzitsu bat dauela hemen, ez. Da, azken aldiontan sensibilizazioaz asko hitz egiten gabiz, eta nik uste dut dela zerbait oso garrantzitsu eta beharrezko hemendik lantzea. Eta ez umiekin bakarrik, ez, hasi gare gehiago umiekin lantzen, baina jente nagusian bai, ez, eta da beste modu bat zoragarria jentea heltzeko lan. Babestuta sentitzen zari, izaskun esaten gabiltzerako tarteka, onelako albistegiak zabaltzen dituzte, eta tarteka astu egiten da, zuek hor jarraitzen duzuelako, gogoratzen dute orain, denporatxu bete blokeatuta egon zineten nien ezin urten, olako jarraipenak eta egiten genituen, geroztabe astuten da, orain COVID-ari buruz horretan gabiltze soneri buruz, baina da, realitate bat zuek egunero sentitzen zuien abe bai? Bai, egitxe esan, Aitamarin proiektua gehiago gainera. Nik uste Aitamarin proiektua entzun hau da, mediatiko hau da, pixkatez gehiago erreskate untzi bat dagoaz, eta gehiago jauzten da, aztuten da gehiago kanpamenduko proiektua. Eta kanpamendutako jendia hor dago eta urtietan, eta milaka pertsona egoera benetan penagarrian bizitzen, okertzen doi ez egoera horre gainea, orain dator berri bat gaur jaso hau eraldaketa bat ematen dabiz kanpamentu guzti hoetan eta gartzela bihurtzen dabizta, ez? Eta esan duen parkiek, umien parkiek eta danak konzertinak itxita, gau ez itxita eukiko daue atiak, ezin daue kanporatera, eta horretan bihurtuko diez Greziako kanpamentu danak, ez? Milaka euroko presupuesto batekin Europa gaina apoiatzen dauena, eta jende hori bai jauzten da gehiago, ez, ahaztuta. Hauek, nik uste dut Aitamari beti ateratzen gen bakoitzeko pizten da hor pixkat berria, ez? Baina, nik uste babesa jasoten gauela, bai modu baten bestien, eta nik uste Euskal Herritik jasoten gauen babesa itzela dala. Eske politia da ideia ere, ez? Alan itxasuntzi txiki bat joatea Euskal Herritik Mediterraneoa jendea salbatzea, normala da gizartea ere, ez? Atzean egotea eta babestea. Atunontzi bazan, ez da? Atunontzi zarbat? Hori da, eta horrego mitzen eraldaketa prozesu horrean, nik lehenengo aldiz ikusi nabenien eta esplikatzen uzten inigo biak proiektua, ez? Eta hemen joango da, erizaintza, eta hemen joango da, eta nik ikusten naben itxasuntzi zar bat, zikina dana, eta zen hemen ezin da, baina hau ez zoratuta dauz. Eta horrego inen garbitu eta margotu eta prozesu guztian parte hartzen, eta horre dauko parte emozio pilo bat, ez? Nik ateratzen den bakoitzean da emozio guzti horiek nahaztuta hor barruen, ez? Pelikula bat ere badago, gainera asteburuan estrenatuko da zinemaretoetan, aurre estrenaldia be gaur izango da zarautzen, pelikula apurtxu bet, honen historia egiten duena, itxasontziaren historia egiten duena, baina batez ere, erreskate lan hori zelako izan lehiken be bai, ezta? Bai, pixkatxo bat 3 ataletan manatuta daue dokumentala, lehenengo atalien ikusiko hau prozesu dana esan gauena, hau solana, edo, bintzet, voluntariak ikusiko perfil ezberdinetako jente piloa biltzen ginelan lanien, eta nola lan horrei esker alako proiektu potente bat ateratzen danez. Gero bigarren atalien, hor blokeoa, zaitasun danak, burokrazia, despatxoa, zergatik bai, zergatik ez, arazo guzti horiek nola egon ginen urte bete atera barik, eta gero jaskena lortu genien ateratzie,
lehenengo erreskatea, eta horrela ikusiko horre sortzen duen zailtasunak, eta erreskatatutakoa kontatzen duzkoen historia, ez, Libiako infernuak. Zu gainera erreskatetan egon zara, atzo esaten zenun 3 bat edo? Bai, lehenengo erreskate horretan egon nintzen, eta hor pelikulan ateratzen ga horti bebai, zeo zertan, eta gero beste 3 bat COVID-a gaitik atzera, bertan bera utzi behar izan gauen, baina beste 3 be, eta espero... Erizaina zara zu. Bai. Eta bolondrez lana izaten da, nahi dut esan honelako ekimenetan partartzen zuienak, zeuen bizitza eta zeuen lana daukazu eta hau bolondrez lana izaten da, baina galdetu nahi zut bebai, gero herrialde batzutan giroa gaiztotzen ari dalako eta batzutan ematen duelako zuen lanaren atzetik doazela batzuk bebai, ez dakit, zelan finantzaten da hau, isunen bat edo badau, kartzela zigorren bat edo badau, ikusi digulako beste kasu batzutan bebai, zer da, bakoitzaren erantzunkizuna, zeuen erantzunkizuna? Egunek bakoitzan erantzunkizuna da, Eskifaia bai da profesionala eta kontratatuta dau, baina bai erizain, erreskatelanekoak, erizain mediku eta kasetaria, voluntarioak, bolondreza diez. Beste proiektura doiezen jente guztia bai, danak voluntarioak diez, ez? Orden horiek norberan kontu doie. Proiektua bai behar dau finantzia zino potente bat, zen azkenien Aitamarik izugarrizko kostea dauka, ez? Erreskate bakoitzeko 1.000 euro ez da ukentzen inor, eta orduan pentsa, ez? Horrek ekonomikoki asko supasatzen dau. Hori izunetan pentsatu gabe, noski. Izunan arriskua beti hor dau, eta kapitainak eukiko leuke ardura garrantzitsuena. Ez erakundeak, SMH-ek, baizik eta kapitainak. Orduen hor dau, erreskate prozesu horretan seriotasuna hor dau, ez? Batzutan igual erabaki bat hartu edo ez hartu kritika jaso ditugu atzetik, baina erantzunkizuna gero kapitaina dauka. Eta izunan arriskua bai da, altua da, eta Italia eta Malta eta hor dauz gogo hoiekin, ez? Orduen hor argi ibili behar gara. Eta erreskatietan, batzutan, arrakastatxu izaten trielako, iristen zarete eta laguntzeko aukera dago, baina erreskate batzutara berandu ailegaten da, jendea hiltzen da. Mediterranean, zego gorra zegoentzape bai, azkanien gu hemen, Euskaldunek, Euskal Herriko ekara, bolondrez lanetan zoazte zegoen borondate guztiarekin, baina zer ikusten dan, da gero esaten didazuna, erreskatatu eta gainera zelai hoietan, ezer egin ez dauen jendea kartzelatan egongo balitz moduen, tratatuta. Hori da, azkenien erreskate bat... Zelan prestatzen zu buru horretarako? Ni izan prestatu ez da izela izan, nik uste dut gero azkenien ikusten duzu zendan egoera, zela eskertzen dut zuen, zelan apurtxo batekin beraiendako asko emelik esun da horrek, eraitxotzu lagundu horrez. Gu beti izaten dugu, erreskate eta joten garenien helburuak asko diez, ez da bakarrik erreskatatu 100 pertsona, baizik eta guztioi ekarri han zer gertatzen ari denez. Erreskate bakoitzeko ingauena, ikusi doan, ez dakit, dozenardi bat gutxienez, untzi, abisua jaso gaumena ez gare heldu. Ero heldu garen erako, Libiarrak heldu diez eta bueltan eraman dituzte. Beste batzu, bere kabuz heldu diez Lampedusara, ero Tunezera. Eta zoritxarrez, beste batzuk bilagun gare gabeko 3 arte, eta azkenien, buelta eman behar zindau, eta onartu itxasuan galdu diezela, eta buelta eman da jarraitu ez, eta hori benetan gogorra da. Eta gero aguz esaten zabiltzena, bertara joan, eskuzabalik hartu, beste horrelako proiektu baten ideiarekin doana. Eta nik uste dut euren artean ere babes asko daukatela, ez? Ezinbesteko. Elkarlana, laguntza bata besteari eta hori, eta jende oso jatorra dago hor, gaina, batzen ezte kapitaina ipatu zuta, trikitisa jotzen jarri geno. Hangienean, trikitisa kolkoti jarri nion, eta hau zelan da, eta ez da gizet, eta alakoa, eta behintzat hori ere eraman nun, azkenean, momentu hori behintzat beraiek posik edo alai egon zian, eta justo momentu gogorra esan bereintzako zean egon zian, batera ezinik itxasora eta berri horiek entzuten, ez? Batera edo daudela dena dalakoa itxasoan eta ezin joan bile, ez? Eta, behintzate barre horiek atera genituen eta momentu dena pasatu genituen. Eta oso importantia da, azkenien egun horietan berak esaten dauena, itxaroten zauzela eta pazientzia landu biezu asko, eta beti kapitainak eta pixkar gu ez, erakunde moduen gauzenako beti esaten uzko, saiatu gabere, taldia, posik mantentzen, erreskatatutakoa gaukin gaudenien bebai, ez? Zuek transmititu lasaitasuna beraiei gu urduri egon arren, ez? Eta ikusten duzu ez daukot zula erantzunik, eta eguna badoi ezela aurrera,
urduritasuna nabari da itxasontzien, ondian kapitaina beti izaten dago, ez? Bueno, zoi transmititu lasaitasuna, eta ez da erreza, ez? Baina, bueno, horretarako, humoria behitzkat, eta taldien giro ona badago. Alere, ze muturreko egoerak, dalako edo bizitzen jarraitu alizatia, edo eriotza, ez da besterik. Ze muturreko egoera, korrontzi, esate baterako, mugarik ez daukan proiektu bata. Bizi proiektu bata mundu osotik zabiltzie, Agus, eta ibiltzeko aukera, esan didazuna, horren beste lagunekin, horren beste kontzertu emoten munduko edozein puntatan, eta Aita Mari, ezin da mugitu. Eta ze gutxi kostatzen zaiguna... Non gauden kontutan izan da, ezin gara mugitu bez. Eta ze gutxi kostatzen da Afrikar musikari batekin grabatzea, helburu solidario batean barneratzea, prest daudela ikustea, bertara gu joatea jotzen, askotan egon gara, bai Marokon, Cabo Verden, alako tokietan egon gara, dena eman digute beti, eta gero zelako muga daukagun hor itxasuak ez dauka erruri, baina zelako muga dauen hor naturala, ez? Oso tristea da, gobernuak eta egiten gotena eta badientzut. Nietzako behintzat egin algenuen minimoa hori izan, ez? Lan bat egitea, beraiek ere gonbidatzea, beste kaldean dauden musikari horiek ere barneatzea gure musikan, eta nolabait zentzua ematea denari. Eta beraiek egiten dutena, guk, modu figuratibo batean egitea, musikaren bidez egitea, eta batzea, ez? Azkenean hau guztia da batzea, eta ikustea ez dagoela musikari, lehenengo dibizioko musikari bat, eta Afrikan dagoen beste bigarren dibizioko ez danak gara berdinak, bai musikan eta baita bizitzaren edozein arlotan ere. Agus esaten da bilena, izaskun, epe ertain luzera, zein da irten bidea, dinot, bai gobernuek, bai herritarrok, geupe, bai bestalde batera begiratzen dugu, gogorregia iruditzen zait, aurrez aurre begiratzeko kontuari, horra itxeko nolako gauzek zemat lagundu aldabien urbiltzen, esan duguna sensibilidade lan hori egiten, pelikula ikusten bebai, ikusi zelan egiten dan apurtxuet jakin ze mundutan gauzen bebai, ez da? Oso gogorra dalako, danontzat. Oso garrantzitsue ikustie zelan itxendan eta ze kontatzen guzkun jende honek, ez? Eta gero hortik errespeto lantzia. Ni beti zadotez, aurreko baten esatezten batzuk, errespetoaz empatia eta nik gaiga gu empatizatzeko jente honekin, ez dakigu zer bizi dauen beraiek. Empatia, beraien empatia, beraien historian empatia oso zaila da, hori potolo bada. Orduan, bentzet errespetua. Egoera, barrotik ikusitxe, esaten gabiltzena, gobernuek eta Europak berak zelan hartu duen, azkenien ateak izteko politika hau ez da, alda iraun, era honetan ertainera luzera, jendea etorriko dalako. Euren jaioterrietan ez dagulako etorkizunik. Jentia jarraituko etortzen. Mantendu aldo egoera hau. Eta zoritxarrez hiltzen. Hori da. Epe luzien. Gabiz mantentzen, bere herrialdetako egoera. Ze horren errudun nagusi gugare, gabiz mantentzen Libiako egoera. Europa gaina hor indartzen dabil, ez? Libiarrei emate gotzion dikan potentzia gehiago, ez? Itxasuntzi gehiago, arma gehiago, mugak ondikan gehiago gortzeko, ez? Eta gero Europak ikusi duzu, ez da dutzut, ez dakiz eman milioika euro eman ditu kanpamentu hauek, ero kartzela hauek eraikitzeko indartzen ditu gehiago ez da, mugak eta Libiar, ez dakit, ez? Nik epel laburrera aldaketarik, nik zoritxarrez ez. Orduen horregatik, gure azken hilabete honetan gabiz lantzen gehiago esaten, guazen informazio guztio kartzera ona, eta herrialdie da jaso bidana eta politikari guzti hauei esan ez, atentzioa ditu esaten, nora goi ez, zer gabiz eitzen. Bestela ez da gu. Biziak salbatu eta zarata egin, besterik ez. Hori da, ez. Eta politikariek ez badaue aldatzen euran jarrera, guk gutxi gehiago leike gau, ez. Orduan horregatik da garrantzitsua, bentzet jakin, ez, jenti ez dauela doz horrekin. Esan dugu, azken erreskateare badagoela, kontakizun honetan eta eguneroko honetan, zenbat erreskate egiten da, hau zer da, aukera dago eta egin, edo planifikatuta da urtien ekiz? Planifikatzen saiatzen gare, baina gero ikusten duzu. Azkenien gure plana da ateratzea marrien, eta aurreko batzen bebai beste medio batzukin hitz egiten, eta beti izaten da, aterako da Aita Mari eta beti atzeratzen da. Inspekzioa dala, permisoa dala, beti zeozerek atzeratzen dau.
Gero, behin ala helduta, gutxi gora bera bostegunan barru edo erreskate bat egin leike, eta hola joan da erreskate danetan, ez? Eta gero ondoren, oin bai, COVID-a markauleke pixkat, luzatzen dan gehiago ero ez 40 aldia eskatzen badigute edo ez. Azkenalko zigotxetaziei, erreskate biei, ez diete eskatu 40 aldirik ez dauelako COVID kasurik auki, ez? Hori zentzuduna da, eta horrek errestu leike, ez? Baina oso zaila da. Aurrekoan asamblean azaldu nagoen pixka planina eta 5 misio egiteko esan nagoen da danak ez dauzkin, baina izaz norazoiaz 5 eta zen arkatu 3, ziko gare 3kin, ez? Eta, planifikatuko 3 eta berez, azkenien da ekonomikoki, bai menak, eta gero bai behar dien geldialdiakin itxasontziak, bai daukolako mantenimendu, izugarrizko mantenimendu lan bat. Zelan lagundu aldan, galdetu berrizut, bestak beste nolako disko liburu bat eskuratuta esan dugu, eta gaian, 5 minutu hartu geure bizitzatan bai, eta gaira hurbildu, ikusi zer dauen, zelan lagundu alda? Diruz eta segurazki lagundu aldalako, ez da? Bai, azkenien ekintza guztionekin, liburua eta pelikulakin, bi modu ezberdin diez, ez? Eta nik uste dut, oso dinamikoa gainera, ez? Pixkate gaia ezagutzeko, eta gero, gure horri aldian sartu, eta bertan dakutzu aukera ikusteko proiektu biak, zertan atzan, zela lagundeleiken, voluntario lanetan nahi izan ezkero ebai, eremu ezberdinak lagundu alizateko, eta gero bertan dauden dabe bai, material ezberdina erosteko, eta... Informea, diru kontu bat dena, bai? Hori da, azkenien proiektu danak ordaz, nahi izan gaut dana aldan eta argien. Gardentasun hori, ez da? Hori da, eta bai ikusteko behar jendiak ze suposatzen dauen misio bat, ez? Azkenengo misio honetan, 40 aldian 7 egun egon gare, eta gutxi dara heldu da faktura eta 12.000 euro izan diez, geldi egon da itxasontzia. Eta azkenien da, mafiak eta azkenien sartzen diet hartien, ez? Egunero, zaborratara beharra daukagu itxasontzitik. Ez daukagu aukerarik. Eta ez badauko bebai, poltza bat prestatu bida ateratzeko. Eta itxasontzi bat etorten da horretarako bakarrik. Bere joan etorriak, eta ia erdia bere 6.000 euroak eitxizioa. Eta bakarrik amarrea egitea ere, 5.000 euro da, ez? Hori da. Bakarrik soka botatzea. Hori da, ze gastu da zen, ez? Orduen, itxasontziek espado nabigatzen be, pentsau, 12.000 euro 7 eguneko 40 aldian. Agus, ze disko derra, entzuten gabiltzalako, korrontziko itzuta gauzka horretara, zorionak. Ze ederra artista bat entzatu bai, ezta? Tarteka olako zezer egin, eta esan dakue, eta kasu honetan, korrontzia Aita Mari gazlotu. Bai, eta beti azkenean, kantu bat konposatzen zaudenean, pentsatzea helburua daukala. Ez bakarrik irratian edo norbaitek entzutea. Ez gainera, bestelako helburu bat ere badauka. Batengana heldu, saldu disko horiek eta etekin bat lortzea beraientzat, ez? Eta hori oso polita da. Eta nire estudiotxoan nagoenean, bueltak ematen trikitixari eta gauzak ez dienean ondo ateatzen, ze hau forratu dut, ez da ondo ateatzen, bialdu dizu Italiakoa pista bat eta ez da ondo, ez dakizegatik. Hori pentsatu duzu, goizeko leura dia, zer egin behar dut kantu honekin, bukatzen joan behar gara, baina ostabe deitu behar diot ez dakin hori, eta azkenean motivazio estra hori badaukazu barruan, ez? Momentu txarretan pentsatu duzu, ez dakit, honen merezi du, egin behar dugu berriz ere buelta bat emango diogu, eta dena. Eta momentu txarrak ere igaro ditugu, eta ni beraiei ez nien ezer esaten, ez zelako heltzen produktua aurkeztu behar genuen, ez zelako heltzen Durangoko azoka hor zehon, eta Durangoko azokan ez basegon produktua, pixka zentzua galtzen zuen guretzako, ez? Eta orduan, horri bili gara, milaka buelta egiten, imprenta, eta azkenean hor dago, ez? Eta orduan, aurkezpen egunean, aurkeztu genuenean, eta bereien aurrean, eta eskura eman, nietzak hori izen zan momenturik onena, azkenean kantuak, tori, hor daukazu zuontzako indako lana, eh? Derrigorrezko geldialdia izan beharko da, Durangoko azokan, egongo zari, eh? Bai, egunero? Bai, venga, egunero, eh? Han egon gara, atenditzen, eta bai, elkar korrontziren estanean bertan egon gara. Zorizionak, Agus, basabiltzate gainera, ze kolore ona, ez da makillaji kanariazetatik etorri da. Bai, eurien dugu, ez pentsatu, eh? Koloretxu beti, koloretxu, eh? Bai, igandean bertan egon ginen. Ze albizte ona. Bai, emanaldiak eskaintzen gabiz, eta hori baino lehenago, aste bete lehenago, Valentzian ere egon ginen, bertan ere beste kontzertu bat eskaintzen, eta urte guztia horrela bota dugu, ez? Tenerifen hasi, goatzen eiz, Madrid, Sevilla, Salamanca, Barcelona, pilo bat tokitan egon gara jotzen, eta beti, hori, trikitixa lepoan hartu, eta, gure kultura erakusten, behinta saiatzen. Segi,
Agur zaran, eskerrik asko etortzearen zorionak proiektua gaitxik. Izaskun plazer bat, zugaz egotia, zugaz berbaitxie, errepikatzen duen zita. Eskerrik asko bioi. Zinemaretoetan ostiralean, gaur aurrestrenaldia izango den arren zarautzen, eta apuntatu beharreko beste zita bat Aita Mariren dokumentala. No se puede dejar morir a la gente en el mar, que es lo que se está haciendo. Ante la reiterada vulneración de los derechos humanos, es la sociedad civil la que tiene que alzar la voz. Vale, lo vemos, que no lo pierdan. Es que no tiene permiso para rescatar. Dice que es un transporte por más de un elevado número de personas. Eso es todo mentira. El Aita Mari de la ONG vasca Salvamento Marítimo Humanitario está bloqueado en el puerto de Pasaia, en Guipúzcoa. Porque esto es claramente una decisión política. Entonces nosotros seguiremos peleando. ¡Bosa! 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 Toda persona tiene derecho a salir de cualquier país, incluso del propio. Devolverlos a Libia es devolverlos al infierno, ¿no? Yes, we spot a boat and we had a rescue with about 75 persons. Lo que se trata es de devolver a esta pobre gente a un puerto seguro. Espero que esto salga por las redes. Hortxe, Aita Mariren inguruko, esan dugu, disko liburua, korrontzik dakarrena, eta bestak beste, zinemaretoetan ere dokumentala ikusteko aukera. Iñaki Galdos, arratsaldeon. Arratsaldeon. Iritsi da gure eguna eta ordua. Gure zita. Asteroko zita. Bai, hori da, gure asteroko zita. Gure asteroko zita. Hori da. Juan Cruz Lacasta, gure 15 zita. Bai, baina ja pixkate, sentitu nahiz pixkate, ez dakite, bauzu alde ginen dute, eta segizuek. Ez, harrapatu nahi izan dut. Egondalako aportxo despistatuta. Zelan zauzi, Ondo. Ongi, eguraldi petral honekin eta zubi foralera begira, bueno, Xabierko San Franciscoren besustelgabearen eta konstituzio soltzez garbiaren zubi horretara begira, kezkatuta, egunero erauntxia iragartzen baitute, baina erauntxi biblikoa. Ea zer egiten dugun. Biziraun. Elurte bati biziraun badiogu, asteburuen. Iruñetik Bilbora dator Lacasta, eta Bilbotik Iruñera guazgu, 2021ko Nafarroako bertsolari txapelketaren irabazlea Bito Euripien, Saio Alkaizarekin berba egitera. Saio, arratsaldeon. Bai, arratsaldeon. Euripien zabiltz. Bai, eguraldi txarra Iruñan ere bai, eta bueno, hemen txaude aterkipean. Hala ere, eskarak ejatuko elurpien be ederto moldatu zinen igandien, Zorionak, saioa. Bai, eskerrik asko. Egunak pasatuta, saioa, izan zelako, sorpresa ez dugu esango eguna nola joan zen ikusita, erakutsi zenuen jarrera eta usardi horrek merezi zuelako txapela, baina agian pronostikoetatik kanpo sartzen zen zure izena, egunek pasata zelan hartu zuzeuk, Nafarroko bertsolari txapeldun berria zarala? Uste dut, soketik pozera pasan naizela edo, hasierako egun horretan bakarri sentitzenen nervio batetik eta nolabaiteko odei batean nengoen, oraindik ez nuen sinisten zer gertatute zen, eta ja, 3 egun pasaira konturatu naiz, tokatu zait elkarrizketa pila tematea, eta nik uste dut horrek ere eragiten dula zuk autohausnarketa asko egin behar izatea hedabideen aurrean baldin badare, eta orain situatu naizela uste dut. Ikusi zara? Zer, bertxotan, diozu? Zeure burua ikusi duzu? Irudietan eta ikusi nuen joan nintzen TV-ra programa batera eta hor jarri zizkidaten, eta gero etxekoek eta erakutsi zizkidaten beste gauzatzuk, eta saioa ez dut ikusi osorik, ikusi ditut tarte batzuk txapela bai eta agurrata bai, eta raroan ere burua ikustea, baina konten ere bai horrekin, ikusi eta ematen zuen seguru nengoela. Ninguena baino gehiago, igual. Ez dakidalako ze puntutaraino, oholtza horretatik ikusten den gertatzen ari dana. Jendea zeuen alde, jendea zeure alde, berotasun hori, ez dakize puntutaraino bertan lanien zabiltzenien eta burua rakarraka daukazunien horren guztiaren konstiente zaran?
ikusi gutxi, zegia fokoekin eta ingurua handia da, eta maskarillarekin, eta nahiko gutxi ikusten genuen, baina sumatzen zela berotasuna batez ere txaloalditan, eta nahi gustatu zitzaidan, iruditu zitzaidan publikoak oso harrera bero egiten zela bertsoari, baina ez zuen bertso, edozein bertso berdin txalotzen. Ona baldin bazen, zuk ere nabaritzen zen, publikoak hobeki hartzen zuela, eta kritikotasun hori nabaritzen zen, eta berotasunare bai, orduan oso kontent, da, nik kuadrilla handi bat etorri zitzaidan, egia esan, eta hori ere nabaritu nun, holtzatik, eta oso eskertzekoa da, eta 1000 aldiz esan dira, baina 1000 esker bihotze zaiei ere bai. Saioa gauza asko gertatu zien, zeure pertsonaren inguruen esango dugu, hau talde lana da, eta askotan azpimarratzen dugu, 8 finalisten elkarren arteko talde lana da, eta geuri eskaintzen diguzuen guztiat hori dana, baina esango nuke ze ondo moldatu zinen gaiak zeure terrenora ekartzen, zeure gorputzetik abesten, gauza batzuk, oso barritzaile iruditu zitzaizkigulako, bestak beste, hori, emakume gorputz batetik kantatutako bertsoaldi zoragarri asko egon zielako bebai, hau dana, klaro, ez da egun bateko lana, erakusteko aukera izan duzu finalien, zelan pentsaten da, ze hausnarketa egin zuzeuk? Bai, batetik talde lana da, noski baietz, bestela alferrikakoa delako norberarena eta elkar laguntzen dugu. Igual ematen du ofizioaten zuari zaila markatzen, baina besteak segitu behar dizu, edo zu besteri eta hor beti egoten da hartu eman bat, hori oso garrantzitsua, bestela imposibla delako bertxotan egitea, eta nik bai, eraman nuen nahiko apostu kontzienta, nire ikuskera edo eramatekoa gero batzutan oso zaila dena, ez daukaz zer ikusi, bertxo eskola batean egiten alduzuna edo derrepente anaitasunan egiten alduzuna, hoien bien artean dagoen, amildegea eta batak bestearekin ez du zer ikusirik, baina bai, nik egin dut ibilbide luzeak omi artean, edo asko kostatu zei sartzea, honez urte piat hortxe, eta denbora hortan guztian, bai, pentsatu, hemen nago koiska txikia falta zait, eta zer egiten aldut koiska hori gora egiteko, eta orduan, egon da talde lan pila bat, lagunekin, bertso eskolan, banakako lanare bai, kuadernoa, pentsatzea, hausnarketa, doinuen inguruko, egon da lana, azkenean irutzeze bertxotan askotan ematen duela naturalari izan garela, eta honek zetorrea besteak ez daitze, eta horrek ezkutatzen duela dela lanketa handia dakarren sorkuntza klase bat, etxeko lan handia, eta nahiko nuke hori azpimarratu, eta hori bertsolari guztiok egiten dugun hausnarketa bat dela nolabait ere, eta uste dut finalean nolabait hori nabaritu izan zela, eta horrekin kontena hoi. Honek bestelako auspo bat eman dizu, esaten zabiltzan honen guztiaren arira? Aurrera jarraitzeko beste jarrera batekin edo beste ambizio batekin edo ez dakizudan esan? Ez dizut oso gentzun, aurrera jarraitzeko beste jarrera bat dudan? Bai, honek guztiak auspo berezi eman badizu. Esaten zabiltzelako, hemen lan asko dau txapelketara nator, esperientzia bat izan da, eta nahi nuen hori erakutsi, honek guztiak, etorri den Zurrunbil honek egindako, bertsoaldi horiek eta danon fokuen jarri zara, saioa, orain danok dakigun hor zaran, honek ematen du, bestelako auspoaldi bat aurrera jarraitzeko? Ematen du beldurra eta auspoaldi alde berean igual, ez dakit. Bai, ematen du gogo aurrera jarraitzeko, bestetik izu parte bat ere bai, ez dakit, ni orain arte aritu nez bertxotan, baina oso esparru txikian, da ben derrepente alako buma raro bat edo aparraldia, baina badakit aparra gora egiten duela, eta gero bera, eta bere egite horrek ere lasaitzen nau. Eta, bai pentsatzut aukera ematen diala nire bertxokera garatzeko, eta igual Nafarroatik kanpo pixka kantatzeko, eta batez ere experimentatzen jarraitzeko. Orain arte igual ez ditut plaza asko izan, edo ez nahi bezain beste bederen, eta honek badakit ematen aldizula aukera, erakusteko nola egiten duzun bertxotan pixka gehiago, eta nik uste dut erakuste horrek eragiten alduela, zuk ere bai beste hausnarketa batzuk egin ditzazun, edo beste bide batzuk hartzea, edo azkenean dela, ikasteko bide baterako sarbidea emanen didala uste dut. Berriako elkarrizketan, oso elkarrizketa ederra dana, bertxotan bakarrik ez, saioa elkarrizketan oso ondo moldatzen zara erakusten zabiltz. Besteak beste, esaten, zeure buruaren justifikazio etengabeko hori, ez da bertxolarian naiz, estereotipo guztiak apurtu arren, familia erdaldun batetik etorrita, plaza hartuta, emakume gazte bat izan da, estereotipo guzti hori aurregin, eta neu hemen nau. Bai, nolabait esan nahi duana da, azkenean bertsolari izan dela arketipo bat oso jakina ez, toki jakin batzutakoak, euskera jakin batekin, gorpuzkera, izaera, kantakera, eta zera oso, nahiko zehatzekoa, eta azken urtetan zabaltzen joan den arren, egia Nafarroa ez zauden igual Iruñerriko bertsolaririk, ez da egon, edo apenas egon da,
eta segun ze emakumezkoak ere gutxi gara, eta ez hori bakarrik, orduan, nolabait nahi nuen aldarrikatu, aniztasuna behar dugula bertxoetan, hori guk ekarri behar dugula, ez bakarri diskurtsoetan, bezik eta gorpuzten duzun horretatik, eta, igual asko aipatu nuen bazterrak eta, bai, ni erraldunen alaba eta emakumea eta, baina aldi berean privilegiature bai, eta hori igual ez nuen esan, da, uste dut horren guztiaren nolabaiteko loturak egiten gaituelago, eta horren kontziente izaki joan beharra dugula holtzara gure ardura ere badelako. Bikain mugitu zinen bertsoaldiko zenbait momentutan, bestak beste agur hori, azken agur hori, leku guztietan ikusi duguna, entzun dederra zelako, baina idatzita eta irakurtzen dugun bakoitzean, irabazi egiten du gainera, azken agurra momentu hori, banakako ariketa esango duke bai, amarrekuen ederto moldatu zinen, amaren paper horretan, Estitxu Arozenaren eskutik txapela jaztie, momenturen batekin geratuko zara, saioa? Ez dakit, zaila, nik ustut, denak bertxotan batean aritutakoan gustora geratu nintzen bakarkakoarekin, lehenbizikoarekin, gasolindegia eta zor bai ikusi nula nahiko argi zein zen nire bidea. Eta gero, txapela jantzea betea berezia, Estitxu jantzea ere oso berezia, azkeneko agurra, nire lana pertsonalki bakarkakoa eta bakarkakoarekin gatu nintzateke, eta gero talde lanean egindakoa oso gustora egiten zen Julio Sotorekin zortziko handian igual Euskal Herriko mapata hori, eta txikian eneko Fernandezekin, eta oso bertxokide onak izan ziren, eta hor oso babestua eta sentitu nintzen. Ederra, saioa gozatzen jarraitu beharko duzu, txapela buruan izan da, ez dakitxe bestera batera ikusten dira gauzak, baina ekarri zenuen haize fresko bat, asko eskertu genuena, eta bestak beste, eguneko kroniketako bat, eta barriro berrian aizpatasuna, nahitasunan, titulua zoragarria da, eta horrela, labur bildu daiteke bai, egunean bertan sentitu genuena. Pozen ez, ni azkenean, ni pena neukan, ze lagun asko dauzkat ere emakumezkoak, eta egia esan ilusioa gineliaken bertso eskolako kide gehiago izan balira holtza horretan, ze polita da bidea egiten duzunean taldean talde osoa pasatzea. Gure kasuan Josu da bertso eskolakoa, eta Josu eta bio ginen, eta beste atzuk atzean geratu ziren, eta oso babestua sentitu nintzen nire kantukiden gatik, holtzan egon ziren gatik, baina pena txikioa beste batzuk ere etzu delako, eta ea hurrengoan are jende gehiago egoten den holtza hortan, edo aber nola egiten dugu, baina aber bide konpartitu horretan zeo zer gehiago egiten aldugun. Zaio Alkaiza, eskerrik asko, plazer bat zurekin berbegitea, eskerrik asko zain egotigerren Euripien, zain egon zarelako apurtxu bet, mila esker ragoza hon sartzigarren, plazer bat zurekin berbegitea, saioa, musio bat. Bai, eskerrik asko zuei, aio. Bestak besteko goeta egingo dugu. Juan Cruz, saioaren inguruan, urrengoen autobusen zegoaz ekarri eta bizok etorri, platora. Erki. Ze ondo moldatzen da berbetan, bertxotan, berbetan. Bai, Euskal Herri irratian lankide izan genuen, eta horren berri bagenuen, eta idatzi ere oso ongi moldatzen da. Iruin herrian hainbat bertso paper eta zera narrazio labur lehiak eta irabazi ditu. 2019ko udan maisu lezioa edo maistra lezioa eman zuen berrian egunero edo bi egunean behin zutabea argitaratuta, eta nik uste dut zenbait zantzu emanak zituela. Aipatu duzu Estitxu Arozena izan zuela lehendabiziko bertso irakasle, bigarrena Erika Lagoma eta urte mordoa eman zuen Erikarekin, eta gero berrikiago sustraiko lina, badakizu, Iruindartu zaigula eta Ezkabapean bizi dela, Arrotxapea auzoan, gure alboan, nire Arrotxapean bizi baina naiz, Antsoainen ondoan, eta Antsoaindarra da saioa, eta hor ere eduki dute harremana eta gaiak lantzen eta bestelako begiradak eta nola txertatuta saioak atzo Euskal Herri irratian kontatu zidan asko lagundu diela horretan, eta nik uste dut zuke ederkin nabarmendu zenuela telebistan ertzetako begirada ibili zuen etengabe finalean, baina behartu gabe eta naturaltasunez, eta hori oso horreka zaila da. Oso zaila da, ideia bat euki alzulako, eta edozein zirrikitu aurkitu, botakot, ia zelan geratzen nahien, eta batzutan oso faltsu geratzen nalako, baina... Karrankaria izaten da hori zenbaitetan. Ze ondo sartu zituen guztiak. Osongi begirada non pausatu, osongi hautatuz, eta hori oso ariketa zaila izaten da. Aipatu duzu azken agurra, eta hor bi ertza aipatu zituen. Entzuten egon gara, besarkada bat langile auzoetako aldera, erdaldunen seme-alabok horrik hasi dugu euskera, bestak beste, orain musu handi bat iraultza den gorputzera mundua ederragoa da, urbilduz bazterrera. Bai, eta nik uste dut,
bi ertz horietatik datorrela besteak beste saioa, ezta? Batetik LGTBIQ+ kolektibo horretatik, nola esateko, eta ez dator bat bertsolari prototipikoarekin, eta holtzan eta plazan beti nagusi izan den horrekin, ziz, heteroa, eta guztiok ezagutzen ditugun ezaugarri horiekin guztiekin, begira horiek nik uste txartatzen ari direla gero eta gehiago bertsogintzan, azken Euskal Herriko txapelketak finalaren ondotik horretaz asko mintzatu zen, eta beste ertz bat aipatu zuen, eta nire oso interesgarria iruditzen zait beste hori, eta hain zuzen ere, Euskara bazterretako auzo langileetan eta irakaskuntza publikoan jaso duten euskaldunena. Orain gainera zehaztuz, eta esaten privilegio bat izan dela berantzat, Euskara jasotzea. Bai, saioak privilegio gutxi, familia batekoa, beste anai arrebaren bat ezagutzen dut nik, eta baki nola bizi izan diren, eta privilegio gutxi eta meritu handikoa egin duenen bidea, ez bakarrik bertsolaritzan, baita gainontzekoan ere. Eta esatera ninduan, ertz hori oso interesgarria dela, ertz horrek erdian beharko lukeelako datu objektiboei begiratuta. Zer esan nahi dudan horrekin? Bada Euskal Hedabideetan, Euskal Sorkuntzan, Euskal Gintzan oroar, askotan gu bat dagoela, eta gu hori dela Euskaldun Zaharrena, eta gero nabardurak eginen ditu kontzeptu horien ingurua, baina da Euskaldun Zaharrok hemen gaude, eta ze meritua daukaten Euskaldun berriek, eta horrelakoak esaten dira. Eta datuen arabera, egun Euskaldun Zaharrak dira, hau da, Euskara etxean jaso zutena dira, 50,1, hau da, herria baino pixkat gehiago, Euskaldun berriak 50,10 eta gainontzekoak jatorriz elebidunak, baina hartzen baditugu gazteak, 16 eta 24 urte artekoa konparaziora hor ikusiko dugu gauzak irauli egiten direla. Eta Euskaldun berriak, Euskara etxean jaso ez dutenak, Euskara ikastetxeetan jaso dutenak, direla 50,15 dagoeneko, hau da, bestelako baino gehiago, eta eren batean geratzen direla, uste dut 50,13 direla Euskaldun Zaharrak. Orduan, zer den gu eta norentzako hitz egiten dugun, eta nahi badugu mezuak iristea, eta nahi badugu Euskara bizi berritu. Juan Cruz, feminismoari buruz da berbetan gabiltzen itzaten gabiltzelako, desikasten gabil, segunero jaso dugun, ezik eta hori, hau be bai, Euskalduntasunetik berbetan hasten gara nien, nik hortik hitz egiten dudalako une oro, eta egia da, egin behar dut ariketa hori. Bai, izan ere hor badago, hizkuntza ideologia bat, soziolinguistikan, niri gehien interesatzen zaizkidan filologoak eta mintzo dira hizkuntza ideologiaz, eta hor badago benetakotasunaren hizkuntza ideologia. Horrek zer esan nahi du? Euskaldun Zaharra, eta nik ez dakit termino egokiak diren Euskararen bizi berritzerako, baina Euskaldun Zaharrak egiazko Euskaldunak dira, legitimatuak jaiotzez, sortzez, eta badute erregistro bat etxekoa eta bestelako erregistroak, eta benetako Euskara egiten dute, eta Euskaldun berriek aldiz, ez dakite ongi Euskara, zerdipurdikoak dira, ez dauzkate erregistro guziak, eta gainera betirako dira horrelakoak. Erran nahi baita, Euskaldun berri deitzen altzaiola, Euskara batuan betiranik egiten duen Euskaldun Zahar bati. Eta gaur egun, lehen esan dugun bezala, euskalkirik mintzatuena, Euskara batua da. Orduan, nik uste dut hori gainditu behar dugula bai ala, bai bestela gureak egin baitu hizkuntza bezala. Esan dut, hizkuntza bizi berrituko badugu, legitimazioa ezin diegu ukatu Euskaldun gehienei eta bilatu behar dugu bestelako bideak. Eta nik uste dut, hizkuntz profil asko daudela, eta daudela hizkuntza etxean jaso dutena, baina gero alfabetatu ez direnak, edo gutxiago hitz egin dutenak, edo hizkuntz profilak pilo bat dira, eta nago dikotomia horretan sartzea eta dikotomia horretan tematzea eta hizkuntz ideologia horri ustea oso arriskutsua dela Euskararen etorkizunerako, eta hori, Euskaldun Zaharra, Euskaldun berri, dikotomia eta terminologia, nik uste dut horrek ez duela deustarako balio, ez bada, zuk arestian aipatu zuen feminismoan bezala, LGTBIQ+ zea kolektiboan bezala, homoseksual batek aldarrikatzen badu marika terminoa arrotasunez, edo lesbiana batek aldarrikatzen badu boiera, oso ongi dago, nik esaten badut Euskaldun berria naiz eta arronago, ala naizelako, etxean ez nuelako jaso Euskara, ongi egon daiteke. Beste batzuek hori erabiltzea, nik uste dut oso irristakorra, eta oso arriskutsua dela, eta berriz diot, irudipena daukat urgentzia egin behar dugula gogoeta bat horren inguruan. Iñaki zema gogoeta, honen inguruen.
eta interesgarriak benetan. Ez ni... Bai, zeu askotan. Zuk askotan aire. Zuk hizkuntzaren inguruko gogoetan neupe bai, Ez, baina egia da, euskalkiekin batzutan katramilatzen garalako eta urte askotako eztabaida izan da, baina beste puntu baten gauz. Bai, nik azteko, zuk aipatu duzu, Odei Iruritagoienak saioari egin zion, saio alkantziari egin zion elkarrizketa eran egon aste artean berrian, eta hor, nik berako oso ondo azaldu du, baina berak erabilitako hitz batekin gehatzen, impostorea. Impostorearen sindromea. Nola impostorearen sindromea izan duen bere ibilbidean zehar sarri, eta ondo azaldu dago, eta nik uste dut hitz horrek ondo laburbiltzen duela berak esan nahi zuena. Gero, hortik aparte beste gauzatxo bat, ni astelenean Estitxu Arotzenaren da, igandean agertu zen, baina Estitxu Arotzenaren da irudiak saioarekin izpide izan genituenean lagun batek izan zian. Zer zarra nahi zen goratzen dut Estitxuk lehenengo txapela lortu zuenean. Nik esan nio, nik goratzen dut bere aita Manolok lehenengo txapela lortu zuenean, beraz ni oraindik zarragoa naiz. Nik Amets Arzaioz aipatzen da, eta bere aitari elkarrizketa egindakoan naiz, Euskaldun Egunkariarako, Nafarroako eta Ipar Euskal Herriko txapela elkarrekin jokatzen zelari, txapeldun izan zenean. Hortik atera kontuak. Urtiek arindu zelako orain? Baina, esan nahi duena da, nik uste dut, bertsolaritzaren historian, eta ezain espaldian ere izan direla beste iraultza batzuk. Esan nahi dut, fokoa igual pixka eta atzerago jarri behar dugu, eta nik uste dut kontuan izan behar dugula, orain iraultzatzat daukagun hau, eta nik uste dut oso ondo torria dagoela, eta zerak Juan Cruzeko oso ondo azaldu du, baina izan dira beste iraultza batzuk ere bai, eta hori ere esan beharko da, iraultza horietan, jende asko etxean ere geratu da, esan nahi dut, nik guatzen dut gure aita zenak, gure aita zenak ehunka bertso saio, bertso afarit antolatu zituen, bertsolari askoren lagun mina zen, behakin baita lagun mina zen, Nikola Segurora, garai bateko bizido hainik arantzasuko hartzai frailea, garai bateko gai jartzailea, txapelketetan epaimaikoa, eta belaunaldi ura osatu zuten jende askok, utzi egin zioten bertso saioetara joateari. Zan nahi dut, orduan ere gertatu zen horrelako eten bat, eta gure aitak eta Nikolas batek erazaten zuten, jatzirela guztua sentitzen, erabiltzen ziren gaiak, jendearen portatzeko modua berria, ez dut ezaten hobea hotxagragoa denik jaialdietan, euren ustez, nire ustez egai, gehiagizko ez bakarri politizazioa, baizik eta alde baterako zera, bertxokera ere izugarri aldatu zen. Esan nahi dut, gauza berri asko sartu ziren, adibidez, Amuriza bat bere garaian iraultzaile handia izan zen, baina uste dut, bertsolaritzaren historian izan direla, baita ere beste momentu batzuk iraulkita handiak egon direnak, ez? Eta gero, oso interesgarria da, Euskaldun zahar berri, dikotomia horrena, euskalkiak euskara batuarena, ez? Eta uste dut oso interesgarria dela, ez? Nik dugatzen dut duela urte pare bat idatzen duen artikulo bat etxe honetako politikaren kontra, esaten batez ere, hainbat tokitan, ez? Eta garai hartan izena eman gabe aipatu nuen bere herriko euskeraz egunero hitz egiten duen, eta orain jarritzen duen Euskadi Gazteako kazetari batena, eta aipatzen nuen Ibon Sarasola bi gauzetan, ez? Alde batetik, Ibon Sarasolak nola kritikatu izan duen jatorkeria, ez? Eta zer kalte egiten dion jatorkeriak euskarari, ze gure jatorkeriarekin ari gara mespresatzen eta euskaratik urruntzen euskalkirik gabeko euskalduna, ez? Eta nik beti pentsatu izan dut, askotan gure irrati eta telebista publikoak eta jartzen ditudanean, da hainbat esatarik entzuten ditudanean, nik askotan pentsatzen dut, hauek ez aldera konturatuko momentu honetan Euskal Herri zabalean milaka euskaldun edo euskalduntze bidean dagoen milaka pertsona egongo direla ulertu ezinik, eta beraz euskaratik urruntzen, ez? Ibon Sarasola berak ere idatzia du eta esana du, euskara salbatuko bada, euskara batuari esker salbatuko dela, ez? Eta nik uste dut oso garrantzitsua dela saioa bezalako jendeak arrakasta izatea, aipatu duzuen gauza guztiengatik, baina honegatik ere bai, ez? Eta askotan uste dut ez garela konturatzen gai honen garrantziaz, ez? Nik beti esan dut, izugarri euskalki zalea naiz, nik nire herriko euskara maite dut, nik 10-etik 9 elkarrizketa, nik nire herriko euskara izaten ditut, ez?
Eta zorionez Euskal Herrian euskalkien inguruan gertatzen da gauza bat. Eta da, ez dagoela euskalkirik Euskal Herrian bere edabidea ez duenik. Bere herriko aldizkaria, herriko irratia, herriko telebista edo baiarakoa, ez? Beraz, euskalkiek bizi behar dute, zalantzai gabe, aberastasun izugarria dira, baina badute nun landu, badauzkate uran esparruak, ez? Beraz, euskalki ez daukate gure telebista eta irrati publiko eta nazional, ez soilik publiko, nazionalen beharrik, ez? Eta beraz, nik uste dut oso ondo ekarria dagoela, Juan Cruz, gai hau, ze besteak beste igandekoa baita ere bada Euskara Batuaren garaipen bat, ez? Eta ni horrek ere poztu egiten hau. Bai, askotan berba egin dugu, zabalduko nuke, hala ere esparrua, ni zabalauen hori baino. Entzun, beste bat, Jon Maia kontatzen zuen historian Amuriza aipatu dugulako, eta purtsu bete historia ginez, ezta? Amurizak iraultza dakar, bertso eskola hoiekin zabaltzen da, bertxotan egiteko aukera jende askorentzat, iristen da, landa eremutik, baserritik herrira, leku urbanoetara, esaten da bilena galdoz bebai, jende asko hor kanpuen geratu zana, etxalako betiko, ezta? Gaztiek beti dakartelako iraultza hori, kontatzen zuen 80ko hamarkada erdialdeko iraultza hori guk ikusi dugu, herrietara ekarrita, gaztetxietan entzun da bertsolariak eta bar. Honelako pertsona barriek, gazte berriek, eredu barriek, badaukate zabalkunderako beste motibo bat, bai? Beste gaitasun bat, nik esan nuke, iraultza ez dela parekagarria zuk arestian aipaturiko horrekin. Ni ari nintzen saioak orain ekarri duena oso garrantzitsua dela, baina ez bakarrik bertsolaritzarako, ez eta euskalgintzarentzat, euskarazko edabidentzat, esan dut oso aintzat hartu behar da, bada hori arestian aipatu duzuen bezala, euskarak aurrera eginen badu, euskara batuari esker izanen dela, salbatuko bada horri esker izanen dela. Orduan hori hor dago, gero egia da, baduela gaitasuna erakartzeko bestelako jendea, konparaziora, txilmafia uste dut beste noiz baitatera dela hemen, eta anaitasunako finalean, besteak beste, Txilmafiako abeslarik, Iliki Fresko, edo Beñat Rodrigo, antzen eta txiokatu zuen horren inguruan, eta sare sozialetan bere eremuan eukizuen oi hartzun bat, ezta? Eta nik uste dut horrelako jendea erakartzea euskararen mundura, bertsolaritzara, eta oso garrantzitsua dela, eta salbatuko bagara horrelako jendearekin ere salbatuko garela. Jarraitzen dut zalantzatan, pentsatu beharko nuke. Pentsatu beharko nuke erantzun bat honen aurrien. Txilmafia eredua esate baterako. Ez, nik ez dut esaten eredua den. Bai, ez, bagabiltzelako honen kontuen eta... Hori ere behar dugula. Bai, hori ere behar dugu, baina hizkuntzaren zuzentasunaren oso aldekuen nahi, ni? Baina, zuk entzun duzu Kiliki Fresko euskaraz. Esan dut badauka jarrera provokatzaile bat, eta mintzo da euskainolaren beharraz, eta zitze, baina euskaraz euskainolaren defentsa hori ez zait gustatzen. Baina bi provokazio bada, eta egiten du moduan, eta ulertu behar duzu moduan, nire uste apalean beti ere. Baina, Lana asko egindakoak gara beste batzuk, kontrakuen erakusten bai. Baina Rodrigo Kiliki Fresko euskaraz ikaragarri ongi egiten du, badulan bat egina oskorriren letra guziak hartuta eta aztertuta, eta nondik nora jotzen duten gaitegiari dagokionez, eta hizkuntzari dagokionez, eta alimaleko maila dauka euskal kulturari dagokionez. Beharko dizuet guztiok esaten diazuelako barbina. Baina nik uste dut, gai Txilmafiaren polemika honetara joz, nik uste dut gutxienez debate bat iriki dela, ez? Euskara zuzenari eta euskainolari buruz, eta hori, eztabaida bat iriki da, nik uste dut agian hori beharrezkoa zena, ez? Eta horrelako, diozun bezala, horrelako provokatzaileek beta ematen dute eztabaida bat irekitzeko, ez? Nik ikusten dudana da, askotan ikusi du parekotasunak, ez? New Yorkeko hispanoek hispan-inglisha erabiltzen dute, ez? Gertatzen dena da ez dela berdina espaino eta inglesa milioika zerak, ez? Hiztunek erabiltzen duten hizkuntzetan sortzen den horrelako diglosia egoera,
edo hain oso txikitzean eta desagertzeko arriskuan dagoen hizkuntza batekin hori gertatzen bada. Edozein modutan ere oso eztabaida interesgarria. Honen inguruan, argi gera bedi. Esan edo, nik uste dut oso eztabaida interesgarriak zabaltze dituztela. Ni eta euskara hutsean diharduten artisten aldekoa naiz eta berritxarraken eredua konparaziora paradigmatikoa iruditzen zait. Eta iruditzen zait txilmafiak adibidez, ez dakit, musutruk engaiamenduaren gatik jotzen duten taldeekiko darabilen diskurtsoa, iruditzen zait nahiko mingarria, hemen egin ditugun gauza asko aintzat hartuz, baina iruditzen zait ere horren guziaren gibelean ikusi behar dela zer den serioski esaten dutena, zer ez, noraino iristen den, eta hori guzia. Eta iruditzen zait da, Fermin Etxegoienen pixkate markoa erosiz, horrelako proposamen estetikoki kulak behar ditugula euskararen mundura erakartzeko gaztetxoak eta nerabeak eta nire alabaren institutuan, Arrotxape auzoan Biurdanan, euskaraz bat ere entzuten ez zuten askok, orain hau entzuten dute, eta talde hau euskaraz jakin gabe ezin duzu ulertu. Erdaldun hutsa balin bazara, txilmafia ez duzu ulertzen, eta txilmafiaren kontua segitzen balin baduzu, eta ikusten baduzu bertsolari txapelketaz diharduela, eta erdalduna bazara, bada, kontxo hau zergatik galtzen ari nahi, zer da hau? Gaina horrelako soka batean etengabe horrekak egiten diharduen pertsona batek beti dauka aukera, serio esandakoa gezki erortzen bada, brometan esan duela esatea. Aprobetxatuko dugu beste eztabaida interesgarri bat, mai gainean jartzeko. Hirurok gauzela, aprobetxatuko dugu. Galdosek Dakar. Galdos. Eman. Bai, ez, aurrekoan, aurreko larun batean, azaroan 20an, Ezker Abertzaleak, Euskal Herria Bilduk manifestazio jendetsua deitu zuen, arrakastatxo izan zen, baina nik uste dut oso deigarria izan zela, toki askotan ari direlako jendeak komentatzen, zer nolako, irudiak hor ditugu, zer nolako pisua izan zuen Nafarroako banderak, independentziaren aldekoak, nolako pisua izan zuen, hartu zuen, eta niri oso deigarria gertatu zitzaidan, egin nituen dei batzuk, eta elkarrizketa batzuk egin nituen mundu hortako hainbat jenderekin, eta ez nituen erantzun denak berdinak jaso, esan ziaten, baietz, adostua zegoela, eta Ezker Abertzaleak azken hamarkadetan sarri erabili du, Nafarroko bandera ikurriñakin batera, ez? Hor beti, biak aurretik, pankarten aurretik eramatea, baina gero gainerako ikonografian eta hori, batek esan zidan, erabili zidan hitza izan zen, bere ustez, kolatu egin ziela, ez? Esan nahi dut, bagian, egia dela, presentzia nabarmen egia lortu zuela, ez? Baina hor sakonean badago eztabaida bat, badago gogoeta bat, ez? Eta da, galdera da, zein den asmoa, ez? Hor badago movimentu bat, Juan Cruzek izugarri ondo ezagutzen duena, ni baino beto, historizista, ez? Nafarroako erreinu zaharrean abia puntuta, independentismoan paradigma berri bat ezarri nahi duena, daude beste batzuk esaten dutenak, bateragarria direla, ikurriña eta Nafarroko bandera, beste batzuk garbi esaten dute, ordezkatu nahi dutela. Beraz, ez da, niri iruditzen zait, ez daukagu denbo askorik, baina niri iruditzen zait, gogoeta interesgarriak sortzen direla gai honen inguruan, eta, himnoarekin gertatu da, gure lurraldearen izenarekin, Euskadi, Euskal Herria, gertatu da, gertatzen ari da, ez da, izo gertatzen den banderarekin. Bai, nik uste dut, Ezker Abertzalearen jarrera honen gibelean, asko labur bilduz, badagoela kalkulu politiko bat, eta da, zazpiak bat esan behar nuen, Hego Euskal Herrira begira, ez da, laurok bat eginen badugu, laulurreoldeok bat eginen badugu, errazagoa izanen dela abertzaleak Nafarroaren banderara hurbiltzea, kontrako norabidean nafarzale zenbait ikurriñara gerturatzea baino, eta hor dago kalkulu politiko bat. Horretaz landara badago historizismoarena, eta askorako ematen du oso eztabaida interesgarria iruditzen zait, eta ni horretan bat nator Santi Leonerekin, iruditzen zait horrekarik egokiena berak ibili duela. Izan ere, batetik doktoretza tesia egin zuen Delburgoren historizismoaren gainean, eta hor badaude 5 oinarri historiografiko bere teoria horretan guzian, dioena Nafarroak bere borondatez bat egin zuela Gaztelarekin, anexio bat izan zela eta ez konkista
gauza bat, aztertu zituen bostak, eta frogatu zuen faltsuak zirela. Badago adibide paradigmatiko bat, eta da 1988ko akta bat aipatzen zuela Delburgok, Nafarroako gorteena, aipatzen zutena hispanitatea joan zen, eta ikusi zuen kristianitatea edo kristiandad aipatzen zutela jatorrizko zeran, ez da? Eta horrelako gauza gehiago orduan, desegin zuen Delburgoren diskurtsoa, baina gero urrengo liburuan aldarrikatu zuen Euskal Herria imaginarioa, eta esaten zuen erdiaroko fantasiazko Nafarroa bat, baina askoz erakargarria egiten zaiola etorkizuneko Euskal Herri bat. Zer dela gauza, etorkizuneko Euskal Herria irudikatzen aldugulako egungo Euskal Herritarrok nahi dugun bezala. Eta irudipena daukat 21. mendean eta bizi dugun kapitalismoaren gainbehera honetan eta testuinguru guztia aintzat hartuz, askoz eraginkorragoa izan daitekeela Euskal Herria imaginarioaren bidea, bestea baino, naiz eta batzuk nahiago izan duten bestea. Eztabaida interesgarria, besteak beste desikasteko bide honetan, ikurrinarekin hartuko nukelako nik osotasun hori eta esaten dabilena, Iñaki, azkanin bakoitzak zelan ulertzen dagoen, ezta? Eta osagarriak eta banderak eta bar. Geuze bat ingo ametik aurrera. Beste baterako utziko. Ez, geuze bat ingo ametik aurrera. Timbre bat jarriko. Gai hau berreskuratu nahi. Gai hau berreskuratu behar du. A ber, timbre bat jarri behar dut. Ez dakit nik hemen, edo realizazio gelatik, demogotzagu gai bakoitzari tope bat. Ados? Edo, telebistan zuzenean emateko formato bat, eta gero igo sareetara saio osoa. Extended version. Hori da. Beste baten ikusiko. Zuzendariaren bertsioa. Ikuster egin, edo siletan holan kalambre apur bat edo zer, gaiz aldatu alizateko, honen nien moztu behar dugulako. Iñaki Galdoz, jarraituko dugu gaiarekin. Oso interesgarria izan dago. Eskerrik asko. Juan Cruz Lacasta. Eskerrik asko. Gaur 15 arte. Bai, oso labur egiten zait, zure bizita. Etxeko guztiei eskerrik asko regotiarren, eta bihar gatoz